¡Hey! ¿Qué pasa, chavales? ¿Todo bien? ¿Todo correcto? Y yo que me alegro, hombre. Gay! Unon, gu informatikako irakasliga. Nik eixo graba. Eta, ona etorria, ordena hori nolakoan azaltzea. Gale, sistema elektroniko digitala softwarea prozesatzen duena. Gauza prozesatzeko informazioa. Informazio zer da. Eta zeba inbeste galdera. Oin, ordenadori desmontatzen hasiko gea, eta lehen bizi, txartel grafiko edukundako dugu. Hau da txartel grafikoa, da hone balixo imagina da ordenadorin ondo ikusteko da, kalidadekin da onatik izan. Oin, zare txartela desmontako dugu, eta hori da, zare. Bueno, zare txartelak ordenadori zareak konektatzeko balixo du. Oin, rama desmontako dugu. Hori ara, yes. Rama memori hegazkorra duen tala da. Puze ezin dugu bat da, hori lan informatiko gor eta zaila dalako, baina, bueno, puze eta mikroprozesadori gauz berdina ala izango dugu, eta ordenadorin burmuina izango zala. Oin buzekin zehuko dugu, eta buzeri hor ikusten dugu kable luze. Eta buze balixo ebe, informatizana bide kable bakarretik emateko. Kable asko auki berrin, eta modu horta izkarra jatzea. Informatizana. Azkenik, disko gorra aukeu, izango zala horko hori. Eta hori bilteiratzen masiborako unitatea. Eta hori. Dana desmontau dunez, oin berriz montauko dugu. Lehen oik ez dunez, aber oinik jaldun. Oin aber, jaldun! Momentu zei jau. Pantalla ez da pizten, baina jau.